Ipar Euskal Herriko egoera ekonomikoa okertu eginda, gaur Baionako merkataritza eta industria ganberak jakinarazitako datuei erreparatuta. Izan ere, langabezia tasa 9,3koa zen 2012 urte bukaeran Ipar Euskal Herrian. 20.600 bat herritar zeuden lan bila iazko abendua bukaeran. Urte batez, 13% bat handitu da kopurua, beraz, azken hilabetetan lan bila diren herritarren kopuruak gora egin du. Enpresen sorrerari erreparatuta eta 2011 urtearekin alderatuz. 4% gutxitu ziren sorrerak eskulangintzan eta merkataritzan. Aipatutako sektore horietan, 1.056 enpresa desagertu ziren eta 1.800 bat iaz. Gainera, Baionako merkataritza eta industria ganberak ez du epe laburrera behintzat aurreikuspen onik egin. Azaldu dutenez, 2013 urterako ez dute hobekuntzarik espero. Hala ere, 600 enpresa bururi egindako inkesta baten arabera, hoietatik 68% baikor dira eta 49% baino ez dira kezkaturik.